Jesus bere ikasleekin azken igande guzti hauetan Jerusalengo bide hortan aurkitzen ditugu. Ikasleak, 12 talde hori, hor dijoa Jesusekin batera, baino lehenengoak izango ote diran, haundienak ote diran, horrelako kezkak dituztelarik. Eta hor dijoa Jesus beraiekin, zerbitzuaren bidea erakutsi nahirik. Ikasle horiek, 12 horiek, zailtasuna dituzte. Ez dute ulertzen Jesuse proposatzen dien bidea. Badirudi bide horretan aurrez aurre parez pare daudela, zerbitzua eragiten duen Jainko aitaren maitasuna eta Jesusek erakusten diena. Eta beraien buruak begiratzera daramatzan duten egoismo hori. Egoismo hori eta maitasuna aurrez aurre bide berean eta hor elkar ulertzeko zailtasuna. Hori argitzen joateko gaurko honetan aukera fariseoiek ematen dute. Zirikatzera datozen fariseuak Jesusi dibortzio ageriarekin banatzeri dagoen galdetzera hurbiltzen diranean. Maitasunak Andrea eta emakumea elkarganatu egiten ditu. Eta egoismo horrek dibortzio bidea ematen du, emazteari agiri eginez bidaltzeko. Eta hor Jesusen proposamena dugu. Jainkoak hasiera-hasieratik maitasuna zuela oinarri. Eta maitasun horre bat egiten duela. Eta bat egindako hori ez dagola eteterik, ez dula eten behar. Gaur egun gure girotik, irakurgai hau begiratuta, behar bada esan genezake, Jesusen garai haiek eta gure garai hauek ez dirala hain diferenteak. Gauza batzutan berdin jokatzen jarraitzen degula, jarrera berdintsuak izanez. Orduan, eta gaur ere, hor dago maitasuna eta hor dago egoismoa. Eta hizkuntza manipulatuz, egoismoari ere maitasuna esatera iristen gera. Interesatzen zaidan bitartean, ordungoak, sartzen zuten bezala, emakumea maite zuten. Eta interesa bukatutakoan, ez zegoen dibortzio agiria eman besterik. Maitasun hori bukatzen zanean bestea, zama, bultoa, hori, alperrikako zerbait bihurtzen zan. Hori gauza bere esaten dugu gure gizarte hontan, Gauzak balio digute eta orduan interesantea dira. Balio ez digutenean zaborra da. Eta erabili eta bota egiten dugu. Eta hori, jarrera hori, pertsonekiko ere pasa egiten zaigu. Eta pertsona bat interesatzen zaigun artean, interesa du eta maitatu egiten degula eta dana esango dugu. Interesatzen ez zaigunean, hortxe utzi egingo dugu. Eta hor Jesuse proposatzen duna, maitasun zerbitzu hori izango da. Nere interesak gaindituko dituen maitasun zerbitzua. Eta gaur egun konturatu egin beharko genuke, aurreko hori begiratuz, gizakion arteko harremanetan beti daudela nahaztuta gure maitasun hori eta baita ere gure interes edo egoismo horiek. Eta hor, importantea izango da, bereizmen hori egitea, gure jarrera horiek zeintzu diran, zer ateratzen zaigun barrutik ezagutzea. Horrela, hobeto joka ahal izateko. Jesusek egiten duen proposamena ez da erreza. Ikaslea jentzat, 12 jentzatetzan izan erreza, Deno dakigu, azkeneko momentuan denak ospa egin zutela. Izan ere, ez da erreza, gizakiok, egoismo horrek eraginda sarritan jokatzen degulako.
Eta orduan, egoismori etortzen zaigunean, sobran deguna, ez bakarrik ez maitatu, baizik erditik kentzen alegintzen geralako. Eta orduan hori egiten dugu, haulenakin, eskazena diran pertsonekin. Jesusen garaian hori egiten zan, emakumeekin, eta egiten zan aurrekin, hile ezertxore balio etzuelako. Horregatik, bide hortan guk ere landu egin beharko dugu. 12 erortzen ziran, erruoietan gu ere eror ez gaitezen. Hori erakusten digu Jesusek alde batetik gaurko evangelioan. Eta gaineraz, hauloietako batzuk, aurrak, eredu bezala jartzen dizkigu. Jesusentzat eredu dira. Eredu, beraiek badakitelako aula dirala. Badakitelako pertsona helduagoen babesa behar dutela. Badakite gurasoen babesa behar dutela. Eta hortikan, erabateko konfiantza dute gurasoekin. Jesusek aurren eredua proposatuko digu, gure jabetu gaitezen, gure fede hortan, aulak izan gintezkela, eta irtenbidea konfiantzan dagola. Jesusengan erabateko konfiantza izatean. Hori izango da fededunaren eredua. Hortara gonbidatzen gaitu. Gure bizitzan, gure konfiantza osoa, erabatekoa, eusgarri bakarra, Jesus izatea eta berari atxikitzea. Bi gauza horiek, gaurko evangeliotik ikas genezakeenak. Alde batetik, zerbitzura garamatza maitasuna, eta beste aldetik, erabateko konfiantza Kristogan jartzea.